Bueno, orain azalduko ditugu bigarren kasu praktikoak, eta ikusten duzuen bezala hemen daukagu normal tipifikatua, eta eskatzen digute kalkulatzeko z handiago edo berdin minus bat izatearen probabilitatea. Kalkulatu behar dugun probabilitate hori grafiko honetan adierazita dago, bai? Da minus bat, baino handiagoa izatearen probabilitatea, orduan izango litzateke eremu guzti hau. Orduan, zelan kalkulatuko dugu hau? Begira, hemen arazo bi ditugu. Alde batetik, balioa negatiboa dela, eta balio negatiboak taulan ez dira agertzen. Eta gainera taulan agertzen zaizkigun probabilitateak dira beti minus infinitotik balio batera arte, eta ez balio batetik plus infinitora, hemen agertzen den bezala. Orduan, zelan egingo dugu? Konturatu behar gara, probabilitate honen kalkulua eta honena gauza bera dela. Hau da, kalkulatzea z minus bat baino handiagoa izatearen probabilitatea edo bat baino txikiagoa izatearen probabilitatea bardina da. Zergaitik gertatzen dau? Kurba, gauzen kanpana, simetrikoa dalako honekiko. Orduan, alde hau eta alde hau bardinak izango dira. Orduan, z handiago edo berdin minus bat izatearen probabilitatea izango da z txikiago edo berdin bat izatearen probabilitatea. Egin behar dugun guztia da, balio honen simetrikoa jarri beste aldean, kasu honetan izango litzateke bat. Orduan, hau bai taulan ikusi dezakegu, ikusten duzuen bezala ematen du 0,84 13, eta, listo, aurkitu dugu bilatzen gauden probabilitatea. Orduan, pixkat, labur bilduz edo formula orokor bat bilatuz, esan genezake, z handiago edo berdin minusa izatearen probabilitatea dala z txikiago edo berdin a izatearen probabilitatea. Bagoaz orain beste talde honen edo multzo honen barruan beste kasu praktiko batekin. Hemen kalkulatu behar dugun probabilitatea da z minus 1,39 eta minus 0,44, momentu bat, hemen errakuntz bat egon da, hau da minus, minus 0,44 artean egotearen probabilitatea. Orduan, bilatzen ari garen probabilitatea edo azalera izango litzateke hau. Minus 1,39 eta minus 0,44 artean egotearen probabilitatea. Hemen zer gertatzen da, biak direla balio negatiboak. Orduan, zelan kalkulatuko dugu hau? Begira, kurba simetrikoa danez, nik badakit bi balio hauen artean dagoen probabilitatea alde honetan eta alde honetan bardinak izango direla. Hau da, nik hartzen baldin badot hemen minus 0,44 hartu beharrean plus 0,44. Eta minus 1,39 hartu beharrean plus 1,39. Orduan, bi hauen arteko probabilitatea, horiz margostu dodana, probabilitate hau eta probabilitate hau bardinak izan behar dira. Eta probabilitate hau bai taularen bidez kalkulatu dezaket, hemen ditudan bi balioak positiboak dira, orduan arazo barik erabili daiket taula. Zelan kalkulatuko dugu alde honen probabilitatea edo eremu honen probabilitatea? Egin beharko dugu z txikiago edo berdin 1,39 ken z txikiago edo berdin 0,44 probabilitatea. Begira, jarriko dugu, izango da z txikiago edo berdin 1,39 izatearen probabilitatea ken z txikiago edo berdin 0,44 izatearen probabilitatea. Orduan, balio hauek bilatzen baditugu taulan, ikusiko duzue, honen probabilitatea dela 0,81 eta honen probabilitatea 0,7700. Eta kenketa honek ematen du 0,24. Hau izango litzateke bilatzen ari garen probabilitatea. Orduan, orain egingo duguna izango da, orokortuko dugu pixkat hemen egin duguna, eta esango dugu, begira, minus a txikiago edo berdin z minus txikiago edo berdin minus b, probabilitate hau kalkulatu daitekela modu honetan. Z txikiago edo berdin a ken z txikiago edo berdin b. Horrela geratuko litzateke formula orokorra.